Horantxe aurreneko minutu bete da. 6 jasoaldi. 7. 8. 9. 1:12 berrota bost segundu lanerako. 10. 11. 12 de hor ditu, minutu eta berrogei, 20 segunduren faltan. 12. 15 segunduren faltan Jaun Andreok. Segidan, hau da hau. 13. 14, 6 segunduren faltan Jaun Andreok. 14 baditu, azenolako seria. Azenolako seria utzi duen. Hor da. Arostegiko Utzamako aizkolaria. Utzama Bailarakoa. Espalanetan eta zenolako espalak. Zertzen eta zaplana eta zertzena. 30 segundura di forlojoa. Segitun buelta hartuko du. Honek lan asko segile ditu. Horreko aldetik. 38 segundu. Entzaio. Minutuak eta 22. Eta bota du. Minutu bat eta 25. 5 segunduren aldean. Hoi kortea hoi ez du, baina okor. Aurreko bota dute, bide faltan. Bizi dato fasetik Aratz eta Aimar. 3. kortean bi, ez dago, aldeutirik hor, ez dago. Borrotean hausi, norentzat txistua. Ez dago aldeutirik, Nafarra eta Gipuzkoarra izan deke. Bota dute bai. 16 minutu batzuk, 16 minutu eta 3 segundu bestek. 3 segunduren aldea. Plazaren lau aldamentara junda. Hor da hoi, zuetzak. Euskaz ez nolako posturak ditu, mutil horrek, indarra, ahideadea. Eta Aimar Irigoye Olako abeko bezalea Gaukabune, plazan, olako gauzkan ateratzen dira. Anto batzak Otoa, baino, urroko ayuden, sesoka egarriko joan